Bueno, zu Michelingo greban egon zinen implikatuta, baina zu ez zinen langile. Nola izan zen hori? Nola iritsi zitzaizun hori inplikatzeko aukera edo zera hori? Ni sartu nintzen, baizik, ni ezagutu nun langile bat Michelingoa, Juan Olaskoagan, eta elako sindikatua zen, ni biok ni ere militante zen elakoa, garai hortan, ilegalidadean, eta orduan, bea pizkanaka eskatuzun, zeon posible izango ala, guri implikatzen greban laguntza bezala. Orduan gu nola ez geuden langileak, ezin dugu jun eta asambleik eta olako gauzak. Baina parte hartu gendun manifa batzuk Lasarten, eta gero gauza oso importanten bea joan ikusi duna, zeon greba alargatu inberdula, eta orduan jendea egunero joan inberduten, eta dirua behar. Orduan, beak grebak antolatzen dutenak erabaki zuten bono batzuk ateatzea eta bonoi jendeai emateko, zuek ematen baldin bazu bono persona bati, eta bea dirua eman, eta diru hori jaso, eta gero beak banatzen duten, ni pentsatzen dut, necesidade gehiago zeukaten dirua behar duten jateko tala, langileen tarten banandu. Gero, hartu zuten sasoetan, tabernan bat, eta etorri gira batzuk lanak egitea. Jende desberdinak, nik egia esateko ez dut ezagutzen, gaur egun ikusten baldin bau kalean ere segurazki ez dut ezagutuko, baizik gu etorri ginen ostiralean 6etan, taberna itxi arte, eta larun batean, ordu bitan, taberna itxi arte. Baizik bestela, gu segitzen egia gure lanak egiten, ni nire enpresan, bentsat. Ta orduan, gu egiten egia relebo. Beste batzukin gu bezalakoa ziren. Ez ziren Michelingo langileak, baina prest daudela lanak egiteko, eta dirua teatzeko, eta orduan gero etortzen ziren normalen Michelingo jendeak, dirua jasotzen, eta bono bezalakoa, zabaldu dirua, jenden tarten, ni badakit nire handeran atxa Michelin lan egiten zuen, baina beak baratza zeukaten, eta ez zion hain necesidade asko beste jende bezalakoa, ez? Baina ni jendeai ezagutu, Juan Olaskoaga bentsat, asko ezagutu nun, eta pentsatzen nun, bea banatuko dirua, segurazki, kriterio osonakin. Taberna esan duzu, baina zer zen, aurretik zegoen taberna bat, eta nolabait utzi zizutela diru ateratzeko, edo zen lokal bat hartuta, eta baimenik gabe eta kristorik gabe, nolabait zuek antolatu zenuten zerbait. Ni egia esateko eski gaur egun, garaiotan ni ez nun bizi Lasarten, eta ni etorri nintzen nire lagun batekin, ni ez neukan kotxe eta zerre, beha ekartzen zuen kotxekin, baina ja taberna montatuta zeon. Gero, bukatutakoan berriz itxi zuten tabernan. Ni uste taberna itxita zehola, eta Michelingoko antolatzen dutenen grebak alokatu zuten, baina ja taberna montatuta zeon. Eta ni badakit, baizik, 2 hilabete eta greba bukatuta gero, egun batean azaldu gendun, eta taberna itxita zehola. Nun zegoen konkretuki? Garai hartan sasoeta eta gorko sasoeta zerikusi gutxi, ez? Ni egia esateko lehen komentatu enekokin, ez? Gero, ni handi 10 urte hola, Lasarteko neska bat ezautu nun, eskondu nun Lasarten, eta juten nintzen, eta egia esateko ez dakit ze taberna zen. Eta ez dakit ze taberna zen, eta ez dakit egia esateko gaur existitzen du taberna hori jo ez. Ni kotxekin etorri lagunakin, aparkatu, sartu tabernan, eta gaur egun egia esateko ez dakiz taberna zen. Gero, elkartasun sare horretan, eta azkenean, dirua eta, elikadura eta lortzeko, bonoak atera ziren, jendea juten zen beste herrietara, ez dakit horri buruz, zeo zer dalkizu, edo zeo zer entzun dezu, edo goratzen dezu, edo?
No, ni egia esateko, ni badakit astero gure gana, gure Antigoko elako taldea, etortzen zen astero joan, dirua jasotzea eta bono gehiok katzea. Gu saiatzen nahi gea, gehienez Donostin eta Pasaiaino, horren ingurun mobituko gea, jendek ezagunak, gure etxean ere, gurasoak, den hori, baina, ni gara hortan emeretzi urte nukan, eta, gurasokin bizi, baina saiatzen nahi gea leku guztietan gehiena Lasarte Donostin, Pasaiaino, horren ingurun, langile guztiak ezagutakoan, eman, bonoa, hoi Michelingo greba zala, eta garai hortan impacto handia zen, egia esateko, aurreneko bonoak nahiko horra izango zen, jende esan, hoi laguntza bezalakoa da, eta, karo, txartela bezala zen, una tarjeta de visita bezalakoa zen, eta jendeak ez dut ulertu asko, ez? Baina ia bete tardiola pasatakoan, Gipuzkoan dena badakizen greba zehola, eta orduan nahiko erreza zen jendeak diruak ematen bonogatik. Bestetik, esan duzu, karo, garai hartan zuk, 18 urte zenitula, orduan segurazko, soldaduzka egin gabe, orduan oraindik ez? Hala ere, tokatu zitzaizun bizitzea, greba hori, eta ia zen, Franco hil eta gero, lehenengo greba potentea hemen, ez? Gaurtik ikusita, nola ikusten duzu, garai hartako grebak, mugimenduak, gaur egun, sindikatuak, ez dakit, jendearen implikazioa, ez dakit, nola ikusten duzu, gaurtik ikusita? Ni ikusten dut momentu hortan 15 urte pasatakoan grebana, oraindik jendea zeukan burua, egia zeon greba oso potentea, egun ez dia gutxi, oso potentea, baina gero, pizkanaka, sindikatu guztia legala zeuden, eta hasi ziren beste movida, beste greban, ni gogoratzen nintzen, por ejemplo, ni papelera baten lan egiten duen, eta egin gendun 50 egun greban, eta orduan pizkanaka ahaztuta, ez? Baina ni uste, aurreneko 10 urte implikazioi oso potentea zala, ez? Da gaur egun bezala, ez? Gaur egun, por ejemplo, Bizkaian emakumek gaur egun kriston protagonismo daukaten bida sindikalan eta residentzin Bizkaian egin zuten 2 urte greban, eta momenton kriston implikazio zion, baina gaur egun bi urte pasakoan, eta pizkanaka jendea astutzen nahi diala, ez? Olako gauza, eta, karo, pizka tristia da, baina realidade hola da, ez? Momenton jendea prest da hola laguntzen, baina geho pizkanaka jendea astutzen nahi diala. Beste galdera bat, nik, oain, ez, ikusi, langileen nolabait, ez dakit, taula erremendikaziozko ze gauzak eskatzen ziren, eta, karo, gauz batzuk, gaurtik baloratzea zailak gertatzen zaizki, ez? Igotzea, ez dakit, soldata, ez dakit zenbat 1000 peseta. Karo, gaur egundik ikusita, ez dakit konparatzen edo ez dakit baloratzen. Baina badago, netzat, hor datu oso degarria eta da, langilek eskatzen zuten, astean 52 orduko lanaldia. Astean eskatzen zuten. De hecho, egiten zuten 48 ordu. Ez? Gaur, egiten dira hori, 40. Ematen du, aurrera pauso handia, ez? Mantzat, lan naiz eta gero, egia esan, greban ez zuten lortu hori, ez? Ni uste, ni beti pentsatzen dut, bizitzeko dirua behar dugula, hoi oso garbi dago. Diru gabe oso zaila da bizitzea.
baina ni pasadet, igual 30 urte, hogeio, negoziatzen konbenio baten papereras de Gipuzkoa, eta ni plataforma egiteko beti iruditzen zait oso garrantzitsua dela ordua jaistea. Baizik, azkenean, dirua lortzen baldin badezu, evidentemente, kalidad de vida ematen duten, eta ondo bizitzen zea ez. Baina, gero denbora behar dezu, denbora, dirua gastatzeko, familiekin egoteko, orduan, ez baldin badakazu hoi oso zaila da, ez da, orduan, niretzako gaur egun importantzia gehiago emango dute, ordua jaisten, dirua baino. Eske, kuriosoa edo, agian gaurtik ikusita hala ematen du, ez? Claro, jendeak egiten zituen 58 ordu hilean, eta gainera gero aparteko ordu estrak, ez? Mitxelingoa bukatu eta gero beste nunbait beste, ez? Orduan jendeak egiten zuen lan geldi gabe, ez? Zu esaten dizuna ordu ez da, ze pasada ordu ez dakin. Claro, asunto da, zenbat ordu ez da zatzen dute jendea kobratu gabe, hori da aurreneko gauzak. Beste gauza da, nik ikusten dut gaur egun jende gaztea bildurra asko dakaten, bildurra enfrentamentokin enpresak egiteko, sartzen baldin badia lanean, eta bildurrakin ibiltzen die, ordua da, eta ni banoa, orduan, nik ikusten dut, egia esateko, ni gaur egun ja jubilatuta nago, ez? Eta ez dut ikusten, ez dakat kapazidadeek gaurko analiziz egiteko nola daude gauzak, ez? Baina egia esateko nik ikusten dana, ia 50 urte, hasi ginen, konbenio negoziatzen, eta lortu gendun gauz asko, soldatak oso onak, orduak jetzi ginen, jornada guztiak jetzi, konbenio gehienetan, baina gaur egun ni ez dut ikusten ezerre. Ni ikusten dut, jornada, zu esaten duzuna, oso zaila da jaistea, jornada jaisteko borrokatu inberdezu, ez badezu borrokatzen alperri zaude, eta dirua ere nik ikusten dut gaur egun ez doa konbenion, IPC gehi 0,5 eta ja jendea ados dago, ez? Gure garaian, egia esateko, pobreziak etortzen ginenean, eta jendea igual gogoakin zeuden borrokatzeko, ez? Eta gaur egun, igual gazteak komoida gehiago dakaten, eta kostatzen zaie gehiago borrokatzen, genik gaur egun ikusten dana borroka gehienak, mundu laboralean, gehienak dira emakumeak. Gizoneko enpresa daudenak, ni ez dut ikusten nolako Michelingo borroka eta olako, ni gaur hori ez dut ikusten. Ni ikusten dut emakumeak. Emakumeak kriston gogoa daude, zergaitik, oso gaizki daudelako. Egia da, garaiura oso berez izan zen, ez? Franco hil berria, orduan gizartean bazegoen kriston mugimendua, grebak, Michelingo greba zari gara, baina handik urte betera, hemen ATC-en ere bai, antzeko greba bat egon zen, ez? 110 egun edo, Frantziako multinazional bat ere bai, orduan, eta giroa, nik gogoratzen dut, garai hartan, enpresa batean greba egiten zen, eta alboko enpresetan eta tailerretan eta elkartasunez edo egiten zen, ez? Karo, gaur hori, ez dakit, ezinezko irutzen da, ez? Baina, garaia oso ezberdina zen, ez? Bai, hori egia da, oso desberdina zen. Nik gauzak esango dizu oso garbin, ez? Michelin, egun greba inzun, eta garai hortan, Michelingo enpresa, Gipuzkoan, zeuden soldatak, adibidez, enpresa de referencia Gipuzkoan. Gaur egun hori ez dala. Orduan, ni uste dut garai hortan, jendeak olako borrokak intzutenean, olako kondiziotan, kondizio hortan egun greba egiteko, zehon una, guretzako, salvajada igual izatea, baina desde luego zehon, dakaten meritoa, olako gauzak egiteko, gaina Franco Quinta denak, baina ni uste dut, hori ez dala segitu horrean.
Baizik, claro, nik ikusten dana, olako garaietan, referentzia bezala zion jornadakin eta diruakin, eta gaur egun ez. Zergaitik ez. Bidean zeo zer galdu dugu, ez? Ni pentsatzen dut, galdu dugu zeo zer. Baizik, gaur egun edozein enprestatan lehiten dezu lana, eta kobratzen dezu Michelin bezalakoa. Bestetik, eta garai hartan, bueno, hori ere gaur egun desagertu egin da, ez? Baina garai hartan zegoen, enpresa, edo Michelin kasu honetan, langile ematen zien, noski, soldata eta hori, baina enpresak ematen zien ere bai beste zea, ez? Ez dakit ikasteko zeak, futbol egiteko zea, koloniak eta bar, ez? Hau da, momentu hartako enpresa batzuk, zera, kutsu paternalista hori ez, bazeukaten, ez? Osea, nolabait, lotzeko, suposatzen dut, lotzeko langileak enpresarekin, langileak enpresarekin eta enpresaren interesekin nolabait identifikatzeko, ez? Hori ala zen, Michelingo kasuan ala zen, beste batzutan ere bai, ez dakit, nola ikusten duzu hori? Bai, hori egia zen, ni Michelingo ezagutu nun Lasarten etorri nahi zenen, zeukaten bere kooperatiba, eta ez zeukan beti prezio pizkat merkeago beste bezala, Añorgan hemen ondoan dagona, zeuden bere eskolakin, etxeak, lagientzako. Hoi, ni uste, izango ala gero, ni papeleran ikusidan, nola papeleran lan egiten duen, papelerak ere berdina zian. Osa, dena zeukaten bere etxeak, langileentzako, ez da langile guztientzako, baina, ni aurreneko enpresa lan egitun Tolosan, igual 150 langile geuden, baina enpresa zeukan 50 etxea. Denontzako ez, baina beti bat zeukaten etxe batzuk, ni uste, hoi paternalismo izan, etxean segitzeko fidelidade hoi enpresana, ez? Ze pasada, ja, zu txikitatik ikusten nahi zehala, bizitzen zea, enpresako etxea. Ez da zure etxea, da enpresakoa. Baina, eta bestea, erozin behar dutela etxea, eta kriston hipotek hartu behar dula, baina zuk ez. Orduan, beak ematen dute, zeo zer jateko, beste aldetik kentzen dute gauza guztiak, eta alde batetik eman. Gero, hoi kentzen dute kapazidadeak, mobilizazioa egitea. Claro, zu egiten malin batzu kriston greba, kalea beltzen malin bautez egiten duzen. Ez da lanagabe gatu. Lanagabe, etxea gabe, eta kalean gatu zera, ez? Orduan, enpresak, Gipuzkoan bazion enpresa asko, bai KAF eta papelera guztiak, hemen ingurun Bañorga, Luzuriaga, Michelin, beti bazeukaten zeo zer, langilei harrapatzeko, eta beak ezin dutela ezer egin, baizik bildurra, azkenean ez zan bakarrik lana, garai hortan, lana gatzen baldin bazun, ez zion oso importantea, baizik bazion lan asko, eta gaur uste baldin bazu lana hemen beste aldea junta, ez da pasatu zer, baina, karo, kalean gelitzen baldin bazea, eta umea baldin baz kasu etxean, eta orduan, hoi aprobetxatzen dute, fidelidadeak eukitzeko langile guztiak hor segitzeko enpresan, eta beti pentsatzen ni ikusten nun Lasarten jendei. Izegitez, Michelin bere gauza bezalakoa, ez? Sentimentu, eske Michelin, ni Michelingo langilea naiz, eta Michelin neria da, eta hoi ez dut ulertzen, zu azkenean juten zela lanean. Lanean zer gaite juten zela lanean, dirua berdezulako. Eta baina, beak enpresa bazekiten hori, eta horregatik aprobetsatzen dute hori. Bai, komentatzen duzu, baina, bai, beste enpresaetan ere, ematen zituzten halako gori, laguntzak eta ez dakiz zer, baina ez guztietan, ez? Zergatik agian enpresa batzutan bai eta bestetan hori, etxea ematearena edo halakoak ezen gertatzen, zure ustez? Ja, ni uste hori da, segun hoi, por ejemplo, Michelingo kasoak, hoi ez da Lasarteko hemen ibidea enpresario bezala
bea pentsatzen dutela hobeago izango gala, ez? Hoi izan, Clemon etorri zanean, beti Michelingo enpresa izan zen, nola bait saiatu inber dutela langileak, bere langileak, fidelidadea eukitzea enpresakin, eta beste batzuk, ikusten nahi diala, hoi nire langile dira, hona etortzen dira lan egitea, punto, no? Ez da bala zer, baina enpresak gehienak, haundiak, generalian, haundiak beti bazeukaten gehienak zeo zer. O kooperatiba bat, o etxeak, o zeo zer aginaldoak, zeo zer bereziak, ez? Zein ez zeukaten ez erre? Normalen enpresa txikiak, taierre txikiak, olakoak, claro, zergatik ez dakaten kapazidad ekonomikak eukitzeko olako gauzak, ez? Fidelizazio horren barruan, enpresarekiko fidelizazio horren barruan, hombre ere, claro, hori diferentzia edo aldaketa kriston izan da, ez? Ze, momentu hartan, eta gizonen kasuan, ez? Soldaduzka bukatu, lanean hasi, eta ja, enpresa horretan jubilatu arte. Ze hori izan da hemen lasarten jende askoren nolabait bizitzaren programa, ez? Soldaduzka egin, Michelin lanean hasi, eskondu eta jubilatu arte. Piskat hori ere aldatu da piskat, ez? Bai, hombre, gaur egun asko aldatu du, aurreneko soldaduzka eskerrak ez da hola, ez? Hoi aurreneko gauzak. Eta zaiola tokatzen egitea soldaduzka, kriston suerte beretzako, ez? Baina egia esateko garai hortan, eta gaina enpresa handietan, esan bakarrik zu esaten dezuna, ez? Soldaduzka bukatu eta jubilatu arte. Baizik, horrez aparte, saiatzen nahi diala bere semeak sartzeko enpresan. Osea, saiatzen behar beti zergaitik, ni lehen komentatu duna, ez? Hemen lasarten nik usten dut egiten jendei Michelingogatik, gauza beria dala, ez? Ez dala konturatzen Michelingo enpresa da. Eta enpresarioak nahi dutela beretzako gauza guztia lortzea, ez da zuretzako. Saietzen nahi diala, lehen esan duguna, bezala, kooperatiba, ez dakizet, migaja batzuk ematea, supozik egotea, baina tristia da, gaur egun, ni ikusten dana, por ejemplo, nik ez nuka, ni semea da badazkat, ez? Eta nire semea egin zuten bere karrera partez, eta alabarez, baina nik ez nukan ilusioak ni enpresa lan egiten dutenak behar sartzea, ez? Eta gaur egun normalen oso erraza da, jendeak lan egiten dute 2-3 urte leku batean, eta alde, eta beste leku bajun. Hoi ere, ni ikusten dut, gauza asko ematen duten, baizik, kondizio oso txarra dira. Eta orduan ematen dute, sartzen duzu leku batean, lanean, 1.000 euro ordaintzen dute, 2 urte ematen baldin baduzu, ikusten baldin baduzu beste lekua 1.500 aldatzen duzu. Ni uste toi gehiena ala pasatzen da. Eta gaur ez dago, gaztea desde luego ez dakaten fidelidade hoi enpresa bat.